Mi kauen. Zer, pentsatu nezaken, zerbait jateko zinutela hola minio, enun espero inen ikinora aguatetzia. Pues Suiza jauninan, 2005an, abuztun eta nazioarteko zera txapelketan parte hartu ginen, eta hoxe, izabakin harreman oso estuen bolada bat, eta Urumeako kronika egiten hasi zinen ikan, ez dut esango zehazki ze urte den, Urumea eta Amabila hola konbat izango zen hasi zineten, guretzako notizio oso ona izan ditzen, zerti kurbak gure joera naturala edo, Hernani alde zertzia da, ez da nazarrak izan. Hala baita ikusten minun aukera gure berrik eta inguruko herrikara zabaltzekoa, gure izaera nahi baldin bada, edo gure jendia. Urumeako kronikak ikartzen dut nahi baita ere, inguruko herri berrik, ezian bertan, egunero oso modu gortikoan eta oso, bueno, oso modu goxuan edo gartzia. Bueno, kronikak gure etxetara egiten dut ekarpenagatik izan kronikalari.